bezala datuen zifra oitzean pertsonak daude, drama humanitario hori, drama humano hori jasaten ari diren pertsonak. Erasoaldia piztu eta berehala, ostiralean bertan bat egin genuen Maxim Grasmanekin, zestoan bizi izan den gaztea da bera, Kieven bizi zen, orain arte behintzat, bere bikotekidearekin, eta bideoa bidali zigun ostiralean bertan, autoan, Kievtik, hiriburutik ateratzen, baina norabide jakinik gabe, Maximekin bat egitea lortu dugu. Maxim, egunon? Egunon, Euskadi. Lehenik eta behin, Maxim, zer modu zaude? Ni ondo. Nagoen lekuan gauza klasai daude, eta okerrena nire familioakin konexioa txarra zekau, koberturak etzekaek, eta orduan egunian behin itzainezkeo ondo. Azkenian oso preokupauta, baina nina lekuan dana ondo eta lasai. Zu nun zaude orain, okerrez banago, ipar mendebaldean zaude, baina zein herritan edo noren etxean? Lutzken gaude, Lutzk. Eta zeinen etxean zaude edo norke eman dizu aterpe? Alkilerrian gaude, alkilerrian. Baina ez teu pagatzen, alkilerra ez teu pagatzen, azkenean dirua bialtzen Ukraniko militarrai, holako akordua zekau. Eta egunero laguntza bat aiga bialtzen, eta azkenean hementxe aiga bizitzen. Egoera beraz, zaudeten toki horretan lasaiagoa dela diozu, Maxim, baina nola da eguneroko bizitza? Ez dakit oinarrizko zerbitzua baditu zuen, jatekoa, energia, nola da bertatik bertara egoera? Azkenean pixka gaizki sentitzen naiz, hemen dana zegat, azkenean aldet dutxatzea jun, jan, kalea erten, eta lasai hon azkenian. Eta, sekiten bezala, Kiefen, nire herrian eta illa Ukranira guztian, jendia etxekaik posibilidade hori. Orduan, gu ondo, dana zekau, baina azkenian, sensazio hori gu hemen ondo eta nire familia, desente gaizki, hori, sensazio txarra, oso txarra. Izan ere, Maxim, zure familia, zure senideak non daude? Arrisku handiko gunetan daude? Zer kontatzen dizute? Aldutenean, esaten zenuelako konexioa ere, ez dela ona, kasu askotan? Daude Ibankiu da herri txiki bat, Txernobiletik 50 kilometroa gutxi gora bera, eta nire herria totalmente rusuak zeka ekartuta. Orduan, behaiek ezin du etxetik erten, oain arte jendia etxetik erten deunak, direktamente akabuite bela. Eta hor txezadek iskutauta, argila gabe, ure gabe, eta noski ezin du kale erten janaia erosteko edo olako gauza. Orduan, egun osua iskutauta, etxe behian, noski oaingo Ukranian notza iteu, gutxi gora bera ez dakit 0 grado o 2, 0 azpitik. Orduan desente gaizki edie pasatzen, baina bueno, ez lo que hai. Zure bideoa jaso genuenean joan den ostiralean esaten genuen autoan zeundela, Kievetik ateratzen, baina etzen ekiten orduan zehazki nora joan. Autoan zeundeten zure bikotekidea, katuarekin eta maleta batzuekin pentsatzekoa da. Nola izan zen bidai hori, zer ikusi duzue bidean, nola hartu zenuten erabakia nora jo azkenean? Azkenean nien ikan intentsioa nire etxetik juteko, azkenean nire etxean egon naiz, eta gogoik ez etxetik juteko, baina azkenian jungea nire neska eta nire neska naizpa ume txikiakin. Orduan, azkenian izan da, umiatik. Ni azkenian ikan gogua nire neska eta umiai hemen lagatzeko o Polonira bialtzeko, baina neska izan du ni gabe inoa ez dela jungo, orduan hemen gaude momentuz. Claro, zu gabe ez dela joango, Maxim, izan ere, nabarmendu behar dugu, azpimarratu behar dugu, gizonezkoei frontera joateko agindua egin diela gobernuak. Ez dakit zuri zerbait esan dizuten, zerbait iritsi zaizun, zentzu honetan ze asmo daukazun? Berez, gerra hasi aurretik junbernin milira itea, baina azkenian 8 urte horietan, azkenian Ukrainien gerra 8 urte zegau.
aunque mundua ez da entera basko baina arte, baino ja 8 urte. Baino, danok eukideu sensazioa, ez dala jauko Kiefea eta Ukrainira osua. Orduan, lasaio naiz. Eta bain, kiston gogu egin nago Ukrainari laguntzeko, baino azkenian baita kontziente nago, nire laguntza ez duela ber, ze ni berez esperientziaik eta etxekat, orduan, arma hartzeko gauz okerrena izangoa. Edozein moduz, Maxim, zuke Ukrainian gelditzeko asmoa daukazu, edo aurrera begira, jakin ere ez dakigu honek zenbat iraungo duen, edo bilakaera zein izango den, baina zein da zure plana, printzipioz, bertan zauden tokian gelditzea? Momentuz bai, berez atzo itzen duen eskakin Kiefea bueltatzeko, ze azkenian etxean nahi deukun, baino, oan ja Kiefea aiatzeko egunero eta okerro. Osa, que ja nire ustez ja desiente zaila Kiefea bueltatzea momentuz. Maxim, eskerrik asko, benetan mila esker eskaini diguzun tarte honengatik eta eutsi izango dugu zuen berri. Mila esker. Eskerrik asko. Gero arte, Maxim. Agur.